aipatzeagatik, herri San Ferminak dira bestelako jai eredu bat antolatzeko zenbait norbanako eta eragilek elkarbanatzen dugun espazioa. Pasaren urtean, bosturteko paroi bat eta gero, txosnak berriz ere jarri ziren lehen urtea izan zen, eta aurten berriz ere txosnak edukiko ditugu. Orain dela egun batzuk egin genuen publiko bideo bat, agian azalduko dut pixkat bideoaren nondik norakoak, igual geratu zelako pixkat deskontestualizatua eta jendeak jakin dezan zein den errealitatea. Eta hori, aurten txosnak edukiko ditugu O-plazan, egia da, pasaren urteko balorazio egin eta gero, herri San Ferminetatik adostu genuela espazioa edo txosnagunea handitu nahi genuela eta hortaz bi espazio izan nahi genituela. Udaletxeari O-plaza eta Baratxurien plaza eskatu egin genion, eta udaletxearen erantzuna izan zen ezetz, hau da, Baratxurien plaza bukatu egin zigun segurtasun neurriak direla eta horrekin herri San Ferminetatik pixkat aldarrikatu nahi duguna da ezinbestekoa ikusten dugula erdigunean egotea eta aukera izatea herri mugimenduak erdigunean egoteko eta bere espazioa handitzeko. Egiten genuen balorazioetako bat zen, azken finean gure eskaintza zabaldu nahi genuela eta ahalik eta perfil gehienen gana iristeko ezinbestekoa zaigula espazio bat baino gehiago edukitzea. Hala eta guztiz ere, aurten egongo gara O-plazan eta hurrengo urtera begira jarraituko dugu lanean, ea lortzen dugun Baratxurien plaza edo beste plaza batera. Bale, egitaragua urtero bezala zabala anitza izatea saiatu gara eta kontzertuetetik haratago eskaintza anitzago bat lortu dugu berriz urte honetan. Bazkariak, antzerkiak, olimpiadak berriz berreskuratu ditugu, ez dakit 2018tik ez ditugu prestatu, eta urten saiatu gara berriz olimpiadak izaten. Pilota txapelketa, bertso saioak, eta saiatu gara ere arratsaldeak indartzea, gauean ez zain beste eskaintza egitea, baizik eta arratsaldetan Iruña Aldezarra pixka gehiago girotzea, eta bizilegoan dintzat asko zerosoago. Emakumezkoen presentzia ere indartzea saiatu gara, goltzan emakume gehiago ikustea, eta euskara ere lehen lerroan egotea ere saiatu gara. Txupinazoa ere, herri txupinazoa, ere manteroen jasaten duten erasoen kontrako txupinazo bat izango da eta bakigu guztiok San Ferminetan manteroek lapurretak, identifikazioak jasaten dituztela eta aurten gure txupinazoa horietako bat egotako du. Uztailak 10ean herri San Ferminen eguna da, beti bezala bazkaria izango dugu eta gero egitaragua anitz bat egun berezi horretan prestatu da, bai? Baina aurten olimpiaren prestaketarako ireki dugula espazio bat zeinetan parte hartzen duten zenbait gazta, herriko zenbait gazta asanblada, gaztetxe eta gazte mugimenduak. Aukeratu dugu tematika moduan gaztetxeak eta gazte asanblada, gazte mugimenduak izango dira uztailaren 12an arratsaldeko 5etan eta aurten gustatuko litzaigukela Denek aipatu duen moduan berrartu dugunez dinamika hori edo proposamen hori gustatuko litzaiguke dimentsioa hartzea eta ahalik eta jende gehien animatzea eta apuntatzea olimpiadetara. Sin más, ez da izartuko taldeako esatzeko beharrezko minimoetan eta sare sozialen bitartez igoko dugu eta listo. Eta gero aipatzeagatik ere, gure aldarriak alde batera ez usteko eta
pixkat praktikara eramatera bidean, zenbait protokolo martxan jarri egin direla herri San Ferminen eskutik, alde batetik identifikatzen genuelako ezinbestekoa dela indarkeria matxistari aurre egiteko mekanismoak garatzea, eta horretaz aparte ere eraso fascista, arrazistak, eta hauek eman ez daitezen edo alden heinean horren lanketa bat egiteko asmoarekin protokolo bat ere, zenbait protokolo martxan jarri ditugu. Eta hori pixkat argi ustea ongietorriak ez diren kideak, pertsonak ez ditugula onartuko hori San Ferminen espazioan. Eta berez, baina gure partetik ezer gutxi gehiago.